egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, haragi egin den zure hitzaren argi berriak bete gaitu. Egizu, gure bihotzetan argi egiten duen fedeak, distira dezala gure egintzetan ere. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ezinean eta morrontzapean bizi zen herriari, itxaropenaren hitza hotsegin dio profeta konsolatzaileak. Jainkoaren garaipena, bakea eta erreinua hotsegiten dio herriari Isaías profetak. El profeta anuncia la victoria, la paz y el reinado de Dios. Es algo tan real y cercano que ya ve por el camino al mensajero de la buena noticia. Y todas las ruinas le parecen restauradas. Escuchemos a Isaías. Isaías profetaren liburutik. Bai ederrak direla mendigainetan albistariaren oinak. Bake aldarrikatzen du. Zorionaren berri ona ematen eta salbamena iragartzen. Zioni diotxo. Zure jainkoa errege da. Entzun zeure zaintzaileen oihua. Oihuka ari dira, boz irrintzika, guztiak batera. Beren begiz ikusten baitute jauna Zionera itzultzen. Ekin boz oihuka guztio batera, Jerusalengo horma eroriok. Jaunak bere herria kontsolatu baitu eta askatu du Jerusalen. Herri guztien aurrean erakutsi du jaunak bere beso santuaren indarra. Eta munduko bazter guztiek ikusiko dute gure jainkoaren salbamena. Jaunak esana ezkerrak zuri jauna. Mundo guztian da zabaldu, jauna gaitula guzalbatu. Denok. Mundo guztian da zabaldu, jauna gaitula guzalbatu. Kanta jaunari kantu berria, egin zarri garrigarriak egin baiditu. Garaipena eman dio bere eskuinak, bere beso santuak. Mundu guztian da zabaldu, jauna gaitula guzalbatu. Bere garaipena ezagutarazi du jaunak, bere salbamen egintza agertu nazioen aurrean. Ez du aztu bere maitasuna, Israel herriari dion leialtasuna. Mundu guztian da zabaldu, jauna gaitula guzalbatu. Profeta eta patriarken bidez hitz egin zigun jainkoak garai batean. Gaur bere semearen bidez hitz egin digu.
Cristo es la última palabra de Dios. Es inútil buscar a Dios si no se parte de Cristo y de su mensaje. Hebrearrei egindako gutunetik, askotan eta era askotara hitz egin zien antzina jainkoak profeten bidez gure arbasoei. Azkenak diren egun hauetan, berriz, bere semearen bidez hitz egin digu. Seme hau egin zuen gauza guztien oinordeko. Egin ere honen bidez egin baizuen mundua. Seme hau da jainkoaren aintzaren distira eta jainkoaren izatearen irudia. Honek eusten die gauza guztiei bere hitz indartzuz. Eta bekatuen garbikuntza egin ondoren, jainko handiaren eskuinaldean eseri zen zeru goienetan, aingeruak baino gorago jarria, ondaretzat jaso zuen izena ere haiena baino goragokoa denez gero. Izan ere, zein aingeruri esan dio inoiz, nire seme zarazu, nik zaitut gaur sortu. Eta beste behin, aita izango nauak ni, eta seme izango dut nik ura. Eta berriro lehen semea munduan zartzarraztean, hau dio. Gurtu besate ura jainkoaren aingeru guztiek. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jainkoaren hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Errez ulertzen den hitza da hitz hori. Ez baita errege edo enperadoreen jauregietan babestuta gorde. Gizarti erromez eta ibiltariaren denda kanpa jarri baitu bere bizileku. Errespeto eta eskerronez entzungo dugu San Joanek erakutsi nahi diguna, zuti jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Santu bat zabaldu zaigu. Atoste herriak, gurtu ezazue jauna. Alleluia, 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 alleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Joanen liburutik. Aintza zuri jauna.
hasieran bazen hitza. Eta hitza jangoikoarekin zen. Eta jangoiko zen hitza. Hitz hau hasieran jangoikoarekin zen. Dena hitzaren bidez egiten egina da. Eta egindakoetan ez da ezer uragabe eginik. Harengan zen bizia, eta bizia gizonen argia zen. Argiak ilunpetan argi egiten du, baina ilunak ura etzuen ezagutu. Hitza zen mundura etorritako gizon oro argitzen duen egiazko argia. Munduan zegoen eta mundua haren bidez egina da, baina munduak etzuen ezagutu. Bereetara etorri zen eta bereek etzuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, jangoikoaren seme izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinisten badute. Hauek ez dira odoletik sortu, ez da haragiaren aieratik, ez da gizonaren aieratik ere, jangoikoaren gandik baizik. Eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta geuk ikusi dugu haren aintza, aitaren seme bakarrari dagokion aintza, graziaz eta egiaz betea. Jaunak esana, eskerra zuri jauna, aleluia, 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 aleluia. Kristau senideok, egu berriz zorionak guztioi. Gauza asko bizi ditugu egun hauetan. Herriko kaleak dotore apanduri daude aspaldi xamarretik. Gure etxeetan ere zerbait berezia jarri izango dugu. Jaiotzatxoren bat, arbola txikiren bat, koloretako bolatxoak. Aurroko egunetan ere, jai geroa somatzen da nunai. Lagunen arteko bazkari edo afariak, egun hauetako zorionak ematea adiskide eta familikoei, eta abar, eta abar, eta abar. Zenbat gauza egiten den egun hauetan. Hala ere, gu kristauok badugu arriskurik hain gurea den gaurko festa handi honek duen misterioa oharkabean pasa dakigun. Beti izan da arrisku hau egun santu hauetan, beti. Eskerrak Elizak liturgia berezia eskaintzen digun, Jainkoaren hitza eskuartean daukagun, eta horrela, egu berrietako misterioaz jabetzeko aukera dugun, eskerrak. Eta gaurko ospaketa hau hortarako da, ospatzeko. Benetan, jai ederrontan, funtzean dagoen misterioa ospatzeko. Era askotara adierazten da gaurko misterio handi hau. Lukas eta Mateok hauen evangelioetan kontatzen duten erara gogoratzen dugu batez ere. Jesus haurtxoa,
Maria eta Jose, Belengo estalpea, erregeak, eta aloko gauzak. Baina gaurko liturgiak egunekoak bintzat, Joananetik hartuta eskaintzen digu evangelioa. Beste era batera adierazten dugu gaurko misterioa. Egia esan, gezurra dirudi eguberria ospatzea munduak noraizean dabilen martxa ikusita. Nor ausartuko litzateke jainkoa gure artean dagoela esatera. Bate baino gehiagok esaten du egun hauetan Jesusen jaiotzaren kontu horiek kontu hutsa besterik ez direla. Errealitate gordina onartezina egiten zaigulako. Edo asmakizun hutsa direla gure ahuleziak estaltzeko. Eta horrelako gauzak. Beraz, munduak irtenbiderik ez duenez, beste batzuk esaten dute, egin dezagun festa ero bat. Urte zaharretako gau festak dituen tankerako festa. Eta hor konpon Mari Anton. Mundua nola dijoan kusita? Behar bada, guri etzaigu joera horiek gustatzen. Baina egia esan behar bada, gu ere zenbait garaitan ez gabiltza oso urrutik jarrera horietatik. Behar bada ez dugu esaten, edo gure buruak ez du olakorik esaten. Baina gero bizitzan, ba aldu irten biderik mundu kaskarronek. Ez zaila ikusten irten bidea undirik. Eta ala ere, eguberri. Ala ere, eguberri. Hau dena esan da, festa honek dituen arrisku guztia kontuan hartuz, errealitateari aurrez aurre begiratuz, etorkizuna iluna dela onartuz, entzun dugun evangelioak zera esaten digu. Gure fedeak era humilean apal-apal, behin eta berriro, bizitzaren barnenetik jainkoa gurekin dela etortzen du. Jainkoa gurekin dela. Eta ez mundu kaskar honetatik ies egitearren, ez. Baizik eta barru-barrutik itxaroten duelako fede honek jainkoak ez gaituela unibertsuaren erdian galdurik utzi eta ez da utziko ere. Jesusengan sumatu dugun maitasunak eriotzak baino indar handiagoa duela sinisten dugu. Horren aitorpena da gaurko festa. Poetak izarren hautsa besterik ez garela esatan badu ere. Fedeak dio jainkoak izarren hauts hori maitatu izan duela hasieratik. Maitatu izan gaituela. Erokeria, ote da hau. Zenbait kasutan izan daiteke. Baina behin eta berriro aldarrakitu zaigu eta aldarrikatzen zaigu gaur ere, jainkoak azken hitza esana duela. Eta hitz hori betirako esana duela Jesusengan. Duela 2000 urte, Belengo estalpe baten jaio zen aur horrengan. Jesus dela jainkoaren behin betirako hitza. Entzun dugu, hitza zen mundura etorritako gizon oro argitzen duen egiazko argia. Bereetara etorri zen eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiek berriz. Jangoikoaren semea alaba izateko eskubidea eman zaie. Haren izenean sinesten badute. Misterio ontara irekitzen baldin bagara. Hitza haragi egin zen,
eta gurai artean jarri zuen bizilekua. Eta geuk ikusi dugu haren aintza. Txikiak, txikiek ikusten dute Jainkoaren aintza Jesusengan. Ez munduko arroek. Gaurko egun zoragarri honetan, Jainkoak betidanik agertu izan duen salbamen asmoa aur jaio berri batengan agertu zaigula aitortzen dugu. Eta ez da festa ero bat geurea. Eta aur honengan misterio hau kontemplatzea dagokigu, gurtzea, kantatzea, ospatzea, umil-umil, baina benetan. Jesusengan Jainkoak bere maitasunezko azken hitza esan du betirako. Egun hauek beste gauza askoren artean, ze gauza asko egin behar ditugu, behar bada egun egokia dira tartetxo bat hartu eta isilean Jainkoaren aurrean jarri eta gure mundu hau berari eskaintzeko. Fedez, esperantzaz, maitasunez. Egun hauetan ez bada noiz. Behar bada guztiak berdin jarraituko du. Baina Jainkoak ez gauzka ahazturik. Gure artean baita. Beraz, zorionak bihotzez. Ospa dezagun, egu berri. Sinisten alduzue Jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinisten dut jauna, sinisten dut. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginegandik jaioa, oinazetan illa eta obiratua, illen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarrerik dagoena? Sinesten dut, sinesten dut jauna, sinesten dut. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Sinesten dut jauna, sinesten dut. Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jesus, gizon emakume guztiak salbatzeko jaio da. Eguberriko senidetasun eta bakezko desioa otoitz bero bihurtu behar dugu eta bizitza guztirako konpromiso. Dagigun otoitz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Guk eguberriko poza ospatzen daigun bitartean, gizon emakume asko dabil gerran, indartsuen azpian, gozez, eriotza gertuan ikusiz,
eskubiderik gabe. Eska dezaiogun jaunari berak ekarri duen doaiaren pakea. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gu otoitzera eta fedea ospatzera biltzen garen bitartean, askok eta askok ez dute Jesus ezagutzen. Baina hala ere, bakearen eta justiziaren alde borrokan dihardute. Giza kontrako situazioak eta armamentuak ezabatu naiz. Eska dezaiogun jaunari hoientzat mundu berri baten poza. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Guk gaur pozik kantatzen dugu elkarte ederra osatuz eta salbazioaren doaia jasuz. Eska dezaiogun jaunari indartu eta argitu dezala gure fedea, eta eman dezaigula eguberria argitzen saiatzeko adorea. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Eska dezaiogun jaunari azkenik, bakoitzak geure bihotzean edo geure familian edo geure herrian ikusten ditugun beharren alde. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Zatoz bai jauna, gaur eta beti gure mundu honetara. Emazkiguzu oparo, bakea, maitasuna eta itxaropena. Gu salbatzeko gizone egin den Jesu Kristo gure jaun beraren bitartez. Amen. Gabondotan ontzio, desinteresatu,
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakiak salbatzeko. Onartu jauna, gaurko eguberri festaburu honetan, zurekin adiskidetzen gaituen oparia. Hau baita, gizakiak zuri eskain diezazukeen gorespenik bikainena. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jauna kantauzkagu. Eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, Jainko ahal guztidun beti ereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain, Jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregatik, hain geru eta goian geruekin, eta zeruko taldi guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santo, santo, santo Jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka, zuren dizdira. Santo, santo, santo Jainko jauna. Bedeinkatu bat jaunaren gandik datorrena. Santo, santo, santo Jainko jauna. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada, santu ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau, nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sin
berriz etorri arte. Autogu hau berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur hemen bildurik, Maria Virginiak munduari salbatzailea ekarri zioneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramaztu maitasun osora. Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta elizan zerbitzari diren gizon emakume guztiekin batean. Eraberean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iris dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean goretz zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainko, aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Amen. Ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedizure izena, etor bedizure erreinua, egin bedizure naia, zeruan bezala lurrean ere, eman guzu gaur egun honetako obia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei barkatzen diegu. Ezkero, ez gaitzatzutik den kaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzeri. Atera gaitzatzu jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, jainko indartsua eta errege bakegilea, zu jaio zinenean, aingeruek bakearen berri ona zabaldu zuten munduan. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiguzu
bakea eta batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen, jaungoikoaren bildotsa. Munduko pekatua kentzen duena, argi egiten diguna. Zoriontsuak jaunaren mai ontara deituak. Jauna.
Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, gaur jaio den munduaren salbatzaileak, jainkoaren seme alaba bihurtzen gaituen bezala, egin gaitzala ilezkorrere. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedenka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santua. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jainkoak.